Oiana hirian, deitzen da liburu hau, eta nik esan dezaket, baina labur gelituko dizateke, baina labur bilduta, tituluan bertan azaltzen duela zer gertatzen da liburuetan. Oiana hirian, hitz joko horrekin. Oiana dugu protagonista, neskato bat, eta abiapuntu errealista batetik hasten dira, aitak esaten dio. Ben, Oiana, goazen hirira, erosketa handiak egitera. Eta Oiana erretxikiko batekoa da, eta ez da hirira askotan joaten. Argilo, da joaten da aitarekin autoan sartuta hirira eta egiten dute bidaia luzea, eta apatean heltzen dira hirira, jaisten dira, eta neskatua dago hirian inguruari begira, eta eraikinak handiak dira, faroleak daude zuhaitzak egon behar ziren lekuan, espaloiez beteta dago hiria, zelai gutxi daude, eta jendea dabil euli multzo bat balitza bezala ara ona, anabasa bat, eta bera sentitzen da txiki-txikia, inorri bat, ezain txikia. Eta hiriaren handitasuna eta bere txikitasun horretan, baitari helduta doa zebrabidea gurutzatzeko zain dago, eta badaki zebrabidea nola gurutzatu behar duen, aitak ondo erakutsi dio. Gizona, gorriz jantzitako gizona berdez jasten denean orduan, lehen bizi eskerretara deskuitara behiratu ostean. Eta hasten da zebrabidea gurutzatzen zuria beltza, eta ahots gaizto batek edo aserratutako ahots batek esaten dio, bueno, ez aldizute zebrabidea gurutzatzen erakutsi. Eta ahots hori da zebra jaun bat. Zebrabidea, zuria beltza, zebraren isatxa zapaltzen zijoan. Orduan, momentu horretatik aurrera, Oiana hasten da hirian Oiana ikusten. Hiriaren Oiana, eta pertsonak ikusi barrean animaliak ikusten ditu, eta animalien karakterizazioak ikusten dira bakoitzei, esan dezagun orogar, pertsonen animalikeria eta animalia hasten da, hitz horiek onartzen badizkide zuen, hasten dela ikusten. Eta orduan deskribatzen du hiri bat Oiana balitz bezala, eta hortxe utziko dugu. Bai, parkatu, gauza importante bat. Mai egurtzak egin ditu marrazkiak, eta benetan ikuste dut animaliak personifikatzea ez dela bat ere erreza, eta oso lan ona egin duela, eta egia esan marrazkiak ikusi daiteke ez dela ondoan liburua, eta ni oso gustura gelditu nahiz dut bera ere bai. Bera ezin izan etorri gaur, Bartzelonan dagoelako, eta benetan, ikusi besterik ez dago, baina neska gazte bada, euskalduna, Bartzelonan bizi dena, eta hauxe du, bai, denengo liburua du, eta behira, bioko zen guztatu. Baina ez da izango bakarra, esan da, ikuste egon gehiagin.